Ongi etorri Miluzera, egilazki barkauean, amets egin dut. Ametxean, munduko saiorik oneneko aurkezlean nintzen. Eta esan dut, ze Kristo, egia data, Miluzen haude! Eta aurkezlekide onenarekin, gainera, ze polita. Ametxien bakarrik edo... Ez biok batera. Oso ondo. Saioan, Miluzen, zane dut. Ibon eta Beñat, ongi etorri. Zuena baita, bide batez, errekorra 8 saio segida Miluzen, eta demoraldi berria hasi dugunetik, horixe, luzaroen iraunduen bikotea zuena. Beste helbururik, horrela? Ez, Joseba eta Guti superatu ditugu, eta, bueno, aurrera jarraitzea. Guriak jarraitzea. Mitoak mitoen gainetik. Bata bestearen gainetik, 8.605 euro pilatuta dituzue, mitoaren ondo dago, baina zangua pilatzearen berezik interesgarria. Asmo berririk horrekin, 8.605 euro. Ez, iazikin ezkontza ingondik. Zorte hon, saioan ezkontzan eta gauza guztetan. Bai, beti zen haini mutila argitzen zale, ederto. Neskak, bueno, laugarren saioa tipitapa, lau saio, eta haube kontuan hartzeko modukoa, Miriam ze moduz? Ongi. 613 euro, eider? Eta gehiago nahi, zergaitik ez. Lehiatzeko gogoz zaudete? Bai. Ba, ongi etorri gurera. Eta ongi etorria, lehiakide berriei. Paula eta Jon, ongi etorri. Kaixo. Basauritarrak. Bai. Eta umetako lagunak. Bai. Beti betianik lagunak. Bai. Alako batean erabaki duzuen arte, Miluzera joan behar duzuela. Bai. Zergatik, Paula? Parrandan geunden eta erabaki genuen alako batean. Parrandan erabaki on asko hartzen dira. Bai, zer erabakia. Twitterren ikusita eta esan genuen, venga. Animatu beharra dago hona. Ai, ze ondo. Gainontzean, Paula, irakasle izateko ikasketetan zu? Bai, oposaketetan eta... Oposaketak? Bai. Bueno, Animo. Miluze oposaketak, gauza asko buruan, baina seguru ondo osatuko dugula saioa. Jon, zu zertan aritzen zara? Ni bukatu dut orain kazetaritza. Kazetaritza gradua bukatuta? Bai, eta orain, bueno, Ongi etorri klubera, orain. Orain Miluzen, orain hemen kompetentzia. utziko ditut CV batzuk. Oso ondo. Hartuko ditugu gustora. Ongi etorri bikote eta ondo pasa. Eskerrik asko. Bai, jaun Andreok prestatu zaitezte asteragoaz. Zuek etorri Miluzera lehiatzen gure publikotik bat animatu da, bai, torri eta ja lehiatzeko gogoz egoten direlako, gure lehiakideak ere badaude hemen. Etxekoak behar ditugu, bestak beste, jakizuela, casting oso gogorra izaten dela, hemen pasatu beharrekoa. Bideo bat bidali... Ez. Parranda bai edo ez, bai, barrura, bale? Hortxe? Ibon Beñat, bazarete zale? Bai. Venga, borrekin egingo dugu... Jolas, nordu emaira? Ni jungo naiz. Bai. Ba, festa gogoz gaude, eta Euskal Herriko festak eta herriak. Lotu beharko dituzue. Ibon, denpora. Madalenak. Errenteria. Sarinasuak. Azpeiti. Osondo. Sanferminak. Lesaka. Bixintxoak. Abadiño. San Blasak. Endaia. Kontuz. Bixintxoak. Laudio. Bez? San Blasak. Laudio. Ez, Abadiño. Lau akats. Eta ez dakigu presioa ote den, errekorra gainitu izanarena, 8 saio eta bar. Ondo hasizare delako, Festari festa ibili gara, baina azkenean lau akatsekin punturik ez. Madalenak errenterian, ondo erantzun duzue hori, San Blasak Abadiñon, etxe falta ditezkigun, Sanferminak Iruñean bai, Lesakan ere bai noski, Bixintxoak Endaian, hau ere apuntatu ondo, San Rokeak Laudion, eta Zaninaziuek Azpeitilen, eta zuek punturik bat ere ez. Bai, Rist, Ibon Beñat ez teze pasatzen lehenengo proba dalako. Neskak, Miriam Eider, festazaleak bai, ba Miluzera, guazen astepareak osatzera. Eider, hartu leku mesedez. Kasu honetan, festak agertuko zaizkigu, baina 6 hilabetetan ospatzen diren lotu beharko dugu. Eider, denpora. Maiatza? Herri urrat. Uztaila? Bastandarren biltzarra. Osondo. Iraila? San Fermin txiki. Osondo. Abendua? Euskararen eguna.
Martxoa, Lilatoia. Osondo? urtarrila, San Sebastianak. Bale. Eta festazaleak bai, Argi geratu da hemen, eta argi bestalde urte osoan zehar daukagula aukera, ospakizunetan batera eta bestera ibiltzeko. Martxoan, Lilatoiean aritzen garelako, maiatzean ospatzen da. Zu ez, Andrakoak errik. Ni animatzen. Bale. Itzen naiz. Barkatu. Animatzen. Gustatzen zaidalako Gure hori. modura, ondo. Ezaugarri hori gustatzen Aldarrikatu hori, zaidalako. bai. Maiatzean esan bezala Ipar Euskal Herriko ikastolen festa herri urrats, uztailean Bazamarren biltzarra, hori gertu geratzen zaizuena gainera, abenduan 3 Euskararen eguna, urtarrilean San Sebastianak eta irailean San Fermin txiki, eta zuek puntu asko 60 hain zuzen. Paula Jon! San Faustoak iristen dienien seguroko min Durangora basaurire. Ze ondo pasatu dudanik basaurin festetan. Gogoz. Onak. Bai, onenak. Onenak, Jon? Onenak. Ibili zara, badaukazu esperientzia Bai, Euskal Herri daukat. osoan Bai, eta bai, onenak bai. basaurikoek. 7 probintzietan. Oso ondo. Paula festazaliek. Bai. Bai, ibiltzen zarete eta festetan agertzen dama, miluzera etorri, baina, ja etorrita, baleiatu beharko dugu, ezta? Nor du emaira? Ni neu jaguna. Haupa, Paula, Haupa, hartu leku Paula. mesedez. Eta hortxe, parekin egingo dugu jolas, kasu honetan Jon, festak izango ditugu alde batetik, eta festa hoien ezaugarriak, elementuak, ia lotzen ditugun zuzen. A ber. Paula, denpara. koplak, San Prudentzioak. zua, San Joanak. Osondo. zerria, San Martinak. koplak, San Marcos. opila, San Marcos. koplak, Maiatza. barraskilloak, Hartu lekuen. Paula, mesedez. Koplak gora eta bera ibili garelako. Santageda. Santageda, orain bai. Beste, ni nego aberatzeratzen den makilla. Makila Bai, ez hartuta, bai, zegoen. Santageda eta koplak ziren, txerria San Martinetan akabatzen delako, sua San Juanetan noski, barraskiloak San Prudentzietako protagonista gastronomikoa nolabait, opila San Marcosekoa, eta zuaitza maiatzean, alere, 3 osatuta, 30 puntu! Pasera txarra! Eta anaiei, asteinaldi bat emateko unea ere, bai. Bueno, zuek markagailuari, bereziki. Hasiko gara, imintziok eta marrazten, bainat. Bai. Hartu lekua nahi duzunean, ja ba, Da, bainate. Lehenbizikoak pilatzen hastenaren 4 kontzeptuak prest. Bainat, demora. Errezatu, ez. Babarruna, ez. Todabil. Kea. Osondo. No, Atea, armailua, kajoia. Osondo. hain. Ikusi dugu. Marrazkia. Sua, Ez. ostoa, Ez? aritza, Ez. luma. Osondo. Demora dago, Baina lasa joan. Pertsona, kirol bat, ez. Aizkolaria, Ez. idazlea, A ver. 30 segundo, lasai, bainat. vale. Lanbide bat. Irakaslea, errezitatu, Ez. Ibon, monja, superwoman, Ez. bizkarra, Bero? kapa, Ez. topa, Ez. tiranteak, Ez. motxila. Bai! Bai! zema tensio sartuta egun motxila barruan, Egia da, marrazteko bizkarra ere ez dela errazena, bainat. Ez da errexez. Nola aritu garen bueltaka. Ja, atzea, bueno. Zema Ez tensio. dakit nola asmatu dune. Oso ondo, azken segunduan eta Laurak asmatu eta 80 puntu zuen. Oso, Mirian eta Iber, arizkundarrak, sasoiko, Iberrek hartuko du lekua noski. Ea ba, ikustagun, zer moduz. Marrazkiena izaten delako askotan lanik
zailenetako bat, ea zorteri dugun. Denbora. Aukeratu? Ai. Amarratzen hasita. Mirian? Zapata, galtzerdie, oina, zapatilla, euria, lokatza, putzua, euria, Bero, katiuska, bai, igela, bai. hautsi, besoa, hautsi. Medikua, eskaiola. Oso ondo. Hora, garri. Eliza, etxea, aizerrota. Bai, errota bat. Oso ondo. Ze ondo. Beti, denbora bizkada gehiago ere utziko denuke Ibelarena egiten. Segituan asmatze duzu, onak zarete, eta ditu. Ba, bestelaro gehi. Hori da. Laura kasmatuta. Paula eta Jon nork hartuko du lekua. Nitzuliko naz. Bera itzulikoa maitxola orduan, eta Jon bitartean zuk, badakizu, bota. Pentsatzera. Aukera, pentsatu eta ahoz gora pentsatu. Bai. Ustez ere, pentsatu denok egin behar dugu hemen, ea lau kontzeptuak asmatzen ditugu. Denbora. Ia paindegia. Ia moztu. Ia. Ilea paindegira joan. Bero. Moztu. Ia Norda? moztu. Ilea. Nork? Ilea paindegia. Nork? Pelukera. Bai, hila paintzailea. Zer dago, Jon? Kuaderno bat. Matematikak. Sudoku. Mugikorra. Kalkuladora. Bai, Oso ondo. oso ondo. Mendia, mendikatea. Ondo? Kotxea, tunela, mendia, Ez. Tailerra. Bero? Tailerra ez, Tankeran? Bota, Jon? garbitzeko tunela, gasolinera, Imintziaka? saldia, salditan joan, hipika. Bai. Ondo. Ea marrazki azkar. Paula, zaldi gainean oso ondo, Osi. Aritzen zara? Ez, inoiz ez. Ondo, alere, Hiru asmatu eta upazuek 60 puntu oso Itz ezkutuaren momentua iritsi da, eta ia erakustaldia ematen diguten, gure astigarrako bi anaiek. Eta euren bizitzako beste kapitulo bat ezagutzen dugu, nor du Maira? Baina, hartu leku mesedez. Hemen ofizioak eta herriak eta izenak eta agertzen dienien. Denetik, azpitrama asko, astigarran. Claro. Baina, azteko prest? Bai. Puntuak behar dituzu, Bai. Guazen, denpora. Telebista, Pantalla. entzun, Altavoza. gaztea, Irratia. Oso ondo. Oso ondo. urrengoa. Sendatzeko, Benda. kremita, Paso. urrengoa. Vegetarianoa, Arai jalea. junemo, Veganoa. Oso ondo. kiwi, Mango. Oso ondo. dromedarioa, Gamelua. Oso ondo. arratoia, Xagua. Oso ondo. Jode. horia, Gorria. Baina, bota dute. Wow! Segidan, bat bi, hiru, laugarren alitzatekelako, zuzenean botatakoa, Ua, eta Junemo, bai, ezagutu dugu? June Montero, bai. June Montero, veganoa bera ere. Besarka bat eta eskerrak eman laguntza honegatik, 5 asmatuta, 100 puntu zuentzat. Ja, baina, horia gorria. Esan behar dabe, bai, Bai. Ondo. Segituan. Mirian Eider, erakutsi beharko dugu, ezagun artime badago la komunikazio hori. Hori. Norko Maira? Eider. Eider, hartu leko mesedez. Hortxe, hitz eskutuak zain, batez ere puntu asko gordetzen dituzte, kumeni biltzea. Eider, guazen, denpora. Garbitu, Zikindu. lurra. Ratza. Oso ondo.
Aitaren, Aitatxi, gorago, birraitatxi, sinonimoa, aitona, gorago, birraitona, Oso ondo. zeruan, odeiak, antzeko, lainoa, suzkoa, paso, ez dakit, eguzkia, sua, paso, Hortxez. makina, Izarra. makina, paso. txakura. Bai, arizkundik ederrak ikusiko dira izarrak, seguruenik, baina hori sartzea falta izan zaigu, aurretik hori bai lanak ondo eginda, beste bi asmatu dituzue, 40 puntu, neskak. Gorago. Paula Jon, zuen txanda, nordu nahi da. Orain nire txanda. Oso ondo, Jon, hartu leku emesedez. Du da, zure ordua. Hitz eskutuak banaka-banaka joatako meni, utxik ez eginda, Jon ondo pentsatu, eta bata ez ere ondo pasa. Hori Denbora. funtsezkoa. Ahoan, Hortzak, bai. Bi, begi, entzuteko, belarriak, Oso ondo. paso. Jateko, zardezka, berdurak, kuiara, ez, Aldatu. odola, aldatu. aldatu. Haragia, Soinuak, Musika, sinonimoa, zarata, beste bat, paso. ahotsa zen. Sua, erre, ahotik, zitzaile, Ragoia, hartu lekue, Jon mesedez. No manda zeuden pistak, bai. Sua ahotik dragoiak botatzen duelako, baina egia puntu batzuk errezaizkigula bidean, hori bai, bi asmatu dituzu, zuek ere 40 puntu, bikote. Eta markagailuetan puntu hauek bildu ditugu momentu. Zastigarra 180 puntu ditugu, Arizkunen beste 180 puntu, eta Basaurin 130 puntu. Bero. Bai, nahiko ez du kontuak, astigarragarrek egia ez dutela hasierarik finena ere izan, baina, bueno, gailurren berdintzera iritsi zarete behintzat. Bero, komeni, bakoitzak bere tribuaren berbei eustea. Eta beste nahi ere bai igual, errebotean. Bai, iristen magazko zobeto. Harrapatu puntuak. Ibon, lehenengo taula, zuekin hasiko gara. Denpora. Abagunea aukera Bizkaian. Ibiltzuna. Abagunea aukera Bizkaian. Eretia. Oparia Luzaiden. Estrena. Parrandazalea Bermeon. Bota? Matutina. Miriam? Abagunea aukera Bizkaian. Eretia, Oparia Luzaiden. estrena, Parrandazalea Bermeon. ibiltzuna, Berehala Nabarnizen. txandaltuta, Abagunea aukera Bizkaian. eretia, Oparia Luzaiden. estrena, Parrandazalea Bermeon. ibiltzuna, Berehala Nabarnizen. Derrot. Hiltzune. Bazara? Hiltzune, ia ba. Esan dizute, Ia behin ba. baino gehiagotan, ez Ia da? ba. Bueno, parrandatik buelta meintzat, puntu batzu pilatuta, Eiderrek eta Mirianek 30 hain zuzen. Ondo, Rebotearen garrantzia, noski. Dabilena. Bai, ezta. Dabilenari dagokiona. Neskak zeuekin hasiko gara, ia eusten diozuen taulari. Guazen, Miriam denpora. Aztertu iparraldean. eskeletu, Aztertu iparraldean. miratu, Burusoila erronkarin. mozkorroa, Txirotu zuberoan. eskeletu, Mozoloa urratxun. hartoberoa, Eskutatu minakan. blok egin, Paula? Aztertu iparraldean. miratu, Burusoila erronkarin. mozkorroa, Txirotu zuberoan. mutildu, Aztertu iparraldean. miratu, Burusoila erronkarin. mozkorroa, Txirotu zuberoan. Eskeletu. Manuka zeuden eta, Bai. horregatik, komeni da errebotean ere erne ibiltzea beste asmatutakoi heltzeko. Azkenean hori bai, bi asmatu dituzue, Paulak eta Jonek 20 puntu beraz. Eta
Beste hirugarren taula ere bertotik abiatuko da, Basauritik, ia eusten diozuen, Paula Zaurekin hasiko gara, badatorri hirugarren taula, denpora. Trebea jaioa Mailabian. Banderanga. Trebea jaioa Mailabian. Hankatra bailua. Ibon, Trebea jaioa Mailabian. Artosoa. Garaia iparraldean. Hankatrabailua. Trebea jaioa Mailabian. Artosoa. Garaia iparraldean. Troinua. Miriam, Trebea jaioa Mailabian. Artosoa. Garaia iparraldean. Txantxaria. Trebea jaioa Mailabian. Artosoa. Garaia iparraldean. Klinka. Oso aldakorra dena Leitzan. Hankatra bailua. Paula, Trebea jaioa Mailabian. Artosa. Garaia iparraldean. Klinka. Aze begiratuak hemen, bikote batetik bestera, ze denbora pixka bat gehiago izan da, akaso, hirugarren ere sartuko zen, baina Paulak eta Jonek azkenean bi asmatuta, 20 puntu markagailuan. Guau! Eta ze gertu beratu diren markagailuak, 180 puntu ditugu Astigarragako anaien markagailuan, Mirianek eta Eiderrek Arizkunen 210 puntu, 170 Basaurin, Paula Jon 10 puntura beratu da. Joselako rabia, Bai, ez da, amorrua, orain atzera buelta egin Ai, eta... berriro hasi, venga. Baina zerbait zuzenduko zenuken edo bere hortan utzi, ondo pasa duzuen? Hombre, ondo Pasatu bai, dugu, bai. bai. Eta, ja, Bai. parranda hartatik hasita joango gara, eta etorri zarete, eta esperientzia polita badara mazu etxera. Bai, hori zuela, bai. ezta? Bueno, baina beste parranda horietako batean elkarri ikusteko aukerarik badugun. Eskerrik asko bikote, aupa Ados, eskerrik Basauri! asko, Eskerrik asko zuei. Agur, agur. Eta aurrera egin aurretik beste galdera bat, ilaski zu irakurtzalea bazarelako, Bai, amorratua. bai. Autobusean zozela ere bai, edo zorabiatu egiten zara? Zorabiatu guztiz. Bai, Berez, ja. ja. Espanu gidatzen zorabiatu beti. Eta irakurtzen hasiko Irakurtzen ja, ezinezkoa, sekulakoa. bai. Bueno, kontua egia oroar, autobusetan... Baina zein bidi ematen didan. Bai. Esan behar dut. Alduenak, ez da? Bai. Alduenak eta nahi duenak, ze orain oroar jendeak nahiago du mugikorra atera eta mugikorrarekin aritzea. Hori dela eta, akaso izango da horregatik, Alsa autobus konpainiak irakurtzaletasuna pixka sustatzeko edo alako kanpaina bat jarri du martxan. Nahiko bitxia, Gasteiz eta Madril lotzen dituen bidaia horretan, bidaia osoan, zenbat egunkari irakurtzeko denbora ematen duen kalkulatu dutelako. Edo hala dio kartel honek, behintzat, 18 egunkari, igual izango da hori, Gasteizik abiatu Madrilela heltzen zarenerako, kontua da hor, egunkari irakurri dugula egunero jarri nahi zuten, alegia. Egunkariak baino, bidaia horiek egunero egiten direla. Beti zeo zer, Xabier Azkue Ibarbeari eskerrik asko kanpaina honen berri emotearen, eta honelakoak baldin badituzue, Dale, dale. hori oso gustora erakutsiko dituguta. Gustora egingo dugun beste zer egin bat, 0! Zuen markagailuetara, lanean hasiko gara. Baina gustatzen zait, pozik, Ba, ja lagun bueno. artean daudelako, eta ja talde lana egiten dutelako, puntuak bildu, eta bar. Oso ondo. Egon eta peinat, ez dakit ja arnasari buelta era bat eman daute dauden. Nahi gaindik guztiz ez, Larri zineten, Jode, bai, bai. Hortz izan dugulako errebote bat eta Penalti Basauritarrak ia aurre hartuta. Ja zeuen onera etorri zarete, argi dagoena da hemen, Emiluzen ezin dela erlaxatu sekula, Eskapadak egiten Bai, bai, direlako, bai, eta bar. ozein momentutan. Puntua pilatzen hasiko gara, Bai, a ber, ba. definizioekin. Ados, Ibon eta Beñat, biok prest, denbora. Eraikin edo kideko bateko lurra. Kideko bateko lurra. Lurra, Bai, uf. hor dago pista, Buah, ua bukatuta, ke ba. lurra edo zorua. Batekoa kentzekotan egon ziren, Zegotan egon ziren, segi saiatzen. Zentomia. Itxe gertu, oso gertu, Zenbaki. Zenbamia. Bateko zentimoa, odola xurgatzen duen intsektu txikia. Iltxoa. Bai, zenbait animaliak bekoki aldean dituzten luzakinetako bakoitza. Adarra. Ondo, japonieraz agur esateko modua. Oso ezaguna, Bai, japonieraz agur. ez zaidatzen, Pelikuletan eta... Buah, ez. Sayonara. Sayonara, Bai, sartu da. Bizkarraren bukaeran. Sayonara, baby! Sayonara, baby. Sartu zaigu, bale, bateko zentimoa, eskara hurbildu, baina 3 asmatuta, bale, hasi gara puntuak bilatzen 30 puntu. Oh.
hauek ja bateko zentimoak, 8.000 euro ja Miluzen irabazita, bateko zentimori gabe. Mirian eta Eider, bidaliko ditugu zentimo batzuk markagailu horietara. Ea ba, definizioak. Denbora, umeari paperezkoa egitea asko gustatzen zaio. Hegazkina. Zuzen, igerilekuetan aurkituko duzu desinfektatzaile hau. Kloroa. Osondo, askok tripan nahiko lukete ordenagailu eramangarri hau. Tableta. Zuzen, Turkiako jatetxetako menuetan topatuko duzu. Turkian. Jatekoa. Saiatu, probatu zerbait? Ezagit. Kebapa zen. Ilaje arregorriska duen ugaztun karniboroa. Saiatu zerbaitekin. A ber, akerra? Ez da, izan ziteken, Arregorria da, alegia azeria. Elefantearen arbaso hiletsu eta letakin handiduna. Mamuta. Osondo, zikintasunik edo nahasketarik ez da? Garbitasuna. Sartu da? Garbi sartu ere. Ondo! Bale, hasi gara azkenetan markagailu hori itxurosoi hartzen, 550 puntu doaz eta... Zena, nik ere ala bizi izan dudalako, ez dela sartu kebapa. Ez zarete kebap zaleak? Ez? Arizkunen parrandatik etxera bueltan jaten da? Ez dago. Ez, baina zerbait jango duzue, edo? Kebapa ez. Zer jaten duzue? Nik ura, eta... Ura? Eta guatzera. Edaten segi, astigarradan kebapa? Ni naiz batez alia, baina jendia Ni jateu. asko. Badago, Ni asko. Eta bat, eta segidan bestea, igual, etxera joan aurretik. Ez nahera izaten da eskaixi amarra, Ez esan gaur Rafaldu barin. Bai, animo. Bai, ondo. Tableta mantentzia hori guztia, baina... Eroglifikoak. Mutilak, ondo ikusi. Venga, jolaserako jolasti datoz eta eroglifikoak, Abisatuko dizuet. Venga, lehenengoa, denpora. Lapurdiko udalerria. Nor da? Getaria ez. Lapurdiko udalerria... Eski zein ez. Nor da? Ikusten zindan. Zein da? Atze, Nor da? Azparne... Zeio kalari. Zakit. aduriz. Izena. Aritz. Arizkun. Nor da? Beku errusiar bat. Ikusi beharra zegoen, Bai. Bale, aritz aduriz. Orduen, errusiarrak nola esango duke Biarritz. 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 Adorriz. Bai. Jostarria zen, Egia da, erroglifiko hau. Saiatu dira. Bigarren eroglifikoa, denpora. Non biluztu zen? De biene. De baderantzunen zatin? De... Bale. Deba. Ez. De... Non dago? De huts. De biene. De biene Non alboan. daude? De aurre... De aurre... Bai ezkerrean. De aurre bian. Ondarra. Gertu egon gara. De enen aurrean. Denen aurra. Adenen aurrean. Bien hor geratu gara, baina enen, zan? Eta betiko apista ere non biluztu zen. Denen aurrean. Hortxe dago. Eta pasaten ez hirugarrena daukagu zuentzat. Denpora. Hau alda zure... Elonota. Maskota. Bai, mask bai. Osondo. Lako nagusi Elon Musk. Mask behar genuen, eta botari bekenduta ota, maskota. Paradogikoki, Ondo. maskota asmatu duzu, Naiz eta behin gehiagotan aipatu, maskotarik ez duzuela nahi. Bat ere. Izan genik, bueno, arrainak baina. Arrainak izan dituzue? Anaiak ez du kontatzen, ez? Nola? Bai? Anaia, jo, baixoa. Arrainak! Anai gaztea garenok pairatu izan dugulako hori, bueno, 30 puntu eta hori ondo dago. 30 puntu zen. Eta anaia aritz delako? Odei. Besarka bat odeiri, beste bat, Bai, Ze gazten klubekoa. Ze jasan behar, Bai, Anai ondo. zarren gandik. Mirian Eider. Sufritu dute, Bai. Gure astigarragoko mutilek, zuek erakustaldi emon zerrez Hori. egingo dituzuen hiru eroglifikoak. Badator lehenengo eguren eskentzat, denpora. Nolakoak dira? Oso desberdinak. Bale! Ondo, Miriam, banaiz zure ahoskeraren fana, Oso, esango luke, Cervantesek, eta desberdinak, ikusten genituen, oso desberdinak.
bikain. Hieroglifikoak ere alakoak dira, baina martxa honetan denak asmatuko dituzu, Etxe horri. Bigarrena badator, denpora. Lau hankako detektibea, Du... Eskuindu... eskubidu. Vale, oso ondo. Zer ikusi duzu, Ian? Eiderre, erranduela Dubai. Eta gero... Oso ondo, borduen talde lana izan da. Vale, eskubi, eskuinez, eskubi, eta eskerra ikusten genituen, eskubi eta Dubairen du, argiztatuta, eskubidu. Eskubidu. Oso ondo. Ze oroitzapenak, Arrazki diziun zaleak, zuek? Bai. Eskubidurenak ere bai? Vale, hirugarrena dator, hieroglifikoa, denpora. Zer jo dute? Kanpaia. Bai. Oso ondo. Pan, Xabi, paia, kanpaia. Ederto. Paiatarrak berriz ere hieroglifikoetan, Oso ondo. Gustora izango dira, arizkunarrak bezalaxe, hiruak asmatuta 90 puntu. Markagatuan. Kanpaiak jotzeko eren inguruan, ez dago txisterik? Momentuz? Magina bat, baina... Moro Oso- intelektuala ere hortxe dago, eta bai. Kanpaia Aldatzen baino, zabiltz. esaldi jokazio beharko duzu orain, No. eta ea irabazen dugun, Bai. markagailu hori astindu barra dagoelako, Ibon Beñat, Bai. Dinot, erregistro aldatzen zabiltzela? noski, pizkanaka, Vale, pizkanaka. vale, oso bakizu. ondo. Ari naiz bertsolarien gana gerturatu nahian. Iritsiko naiz alako batean. Esaldi biurriak orain, lehenbiziko antolatzera, demora. Mintzatzean, Mintzatzean bai? exageratuta. Ez, mintzatzen. Azaltzen. Ez, mintzatzen. Gauzak. Gauzak. Bai. Exageratuta. Exageratuta. Azaltzen. Azaltzen. Dituenak. Dituenak. Beroa du. Beroa du. Vale, Zoragarri. oso ondo. Ondo Eitzen da, zuen, Julián? horrelako esagerazio bat eta? Berbetan eta... Hori, bermietarran kontu bakarrita edo Bai, ez da, zer? Bizkaiako, Bueno, bueno, Oso. oso... Hiperbole salietara. Eta oso ondo. eskertzen da gainera. Bokalak ere bai, eskertzen dira, ea denak ondo osatzen dituzuen. Demora, Ibaiaren, ibaiaren, Bokal... boka, bokalera, bokalere, Lei. bokalero, bokale, eta gero beste bokal bat, Bokaleira, bokaleara, bokalea, ero, ez aro? Bokaleari, Bokaleari, ere, horrelaxe esaten zaio. horrela Bai. zaio. Vale. Bokalea da, bokalea ere, bokalea do, Zera bokalea ezagegu disko bat, Horrelako remizat eginda. Ondo, gero sartu dute turbo eta sartu da. Bokaleari, oso ondo, bokalak ondo sartuta, antola dezagun 3. esaldia. Demora motila. Euskaraz, Ez, bizia, bizia, Euskaraz. ez, bizia, guztiekin, bizia, ulertzen, bizia, Hitz. bazara, Guztiekin. bazara, bizia, bazara, Euskaraz, euskaraz, hitz, ez, euskaraz, guztiekin, ez, euskaraz, ulertzen, duten, guztiekin euskaraz guztiekin, egingo, hitz egingo euskaraz, duzu. hitz egingo duzu, sartu da. Bai. Ondo, Oso atzetik aurrerako joerarekin, baina denak ari zarete osatzen, eta hori da oso ondo ari zarete guztiok lanean, Ari gara, hori Ari da. zarete, oso ondo. Elkarlana delako hau. Eta laugarrena borobilduko bagenu ja, bikain. Ados? Demora. Guztiekin, Ez da guz, gaz, Gizak. giza, gizakietan, gizakietan, Eta animalietan, animalien. Animalitan. animaliatan, animaliatan, azpin, ez da az, estarria, ondatzen du, peba dago, Espainietakoa, Espainetatik, bale. edatzen da, bale. 3, arrasto, 80 puntu. Eta arrastoek diote, mintzatzean gauzak esageratuta azaltzen dituenak beroa du, ibaiaren bokaleari ere horrelaxe esaten zaio, bizia bazara euskaraz ulertzen duten guztiekin euskaraz hitz egingo duzu. Zeri buruz ari gara, azken arrastoa ber, entzun dugu apur bat? Haua. Ahoa. Kurs dezagun? Bai! Komodina! hau bete komodin, astigarragarrak, Mirian eta Iber, beste hainbeste lortuko bagenu ondo, Bai. Ados, lehen da biziko esaldiaren txanda, denbora. Pentsatzen, jango, Luzea, Ez da jango, jaten, jaten, duena, duena, baino gehiago, Baino gehiago. Pentsatzen duena, ez jaten duena baino gehiago, jango, jango, du, ez duela, duela, pentsatzen, Pentsatzen. du, pentsatzen duenak, luzea du. duenak, luzea du, hori bai. Aupazuek! Aupazuek! No,
Bueno, esaldi bihurria idatzi duen bihurriari esan, Bai, oso bihurria zenbat zela. du eta duen eta duela eta... Baina Miriam eta Eider ez dutela harrapatu. Hori da. Oso ondo. Bokalak orain? Ea ba, demora. Jostorratzean, Jostorratzean. Hor, ari, aria sartzen, duen, Ez da duen, dion, ez da dion, ez da du. duen zuluari deitzen zaio. Bokal bat, de, Jostorratzean aria sartzen diona, ez da dion. den, Den. zuluari deitzen Zuluari zaio. deitzen zaio hori bai. Bai. Den, Den behar genuen. Ez duen dion, Iruditu zait Miriam esan duzula. Aber, ulertzen garen, ez dakit. Neupez ez dakit, den duen dion. Bai. Ez dakit. Segulako bokal trafiko hemen, baina azkenean. Ulertu dugu elkar. Hirugarren antolatzeko txanda orain. Demora. erdiguneak, Ez? tropikal, Ez? zikloi, Zikloi. tropikal, Tropikal. Bortitzen, Bortitzen. erdiguneak, ere, alaxe ere, izena du. Alaxe, Du izena. du izena. Oso Bai. ondo. Oso ondo neskak. Dotore. Zigora berriz ere, du da. Bokalen dantzan. Prestaudete? Bai. Ea ba, erne, Demora. zenbat, Zenba, zenbatek, ez. zenbat, Te aurretik bi bokal. Zenbatu. Te aurretik bi bokal. Zenba, Zenbait, zenbait. armarrik, Ez da arma, erme, arba, armak, ni arma, armiarmek, armiar, mak, mak, hori da? zi, zortzi ere izan ditzake. Ere? Ez, eta sartu. Izan ditzakete. Zer zorrotz, jongong, ebate gaitzik. Jongong. Baina, hemen zorrotza gara. 3, bikain neskak, 80 puntu, eta arrastoek diote, jaten duena baino gehiago jango duela pentsatzen duenak luzea du, jostorrotzean aria sartzen den zuloari deitzen zaio, zikloi tropikal bortitzen erdiguneak ere alaxe du izena. Azken arrastoa ere entzun dugu apurtxu bet, zeri buruz ari gara? Begia. Begia, ikus dezagun. Bai! Oso Zagoina! Oso ondo! Zagoina ere begiz jota. Oso ondo. Bikain, sokatira polita datorre. Bueno, markagailotan alde pixka bat dagoen arren, Ibon eta Peñatek 150 puntu, Miriam eta Iderrek 230. Eta komodinak ere baditugu, lehi hasteko prest, has dadila beraz, sokatira. Ba, mutilek zeuekin hasiko naiz, Ibonek betaprokoak handu da neu jarri. Ze polita hori. Suerti emateigu. Ze polita. Hasteko prest? Bai. Mutilak? Guazen, denpora. Zein urtarotan izan ziren ekialde hurbileko eta ipar Afrikako herrialdetako iraultzak? Udaberrian. Oso ondo. Miriam Eider, zuen txanda, denpora. Eskoziako zein aintziratan bizi da Nessie munstroa? nes, Nes. Oso ondo. Guazen, denpora, nork abesten ditu kantu tiroldarrak euskaraz onduen? Erramune. Xaber Saldiasek, zein koloretako alfombra jartzen da ekitaldi garrantzitsuetan? Gorria. Oso ondo. Eta alfombra gorrian barrena, Xavier Saldias, noski. Tiroldar oioian maixua. Sokatira beste aldera erabat mugituta dago, 263 puntu, Miriam eta Iderrek, 100 segundo aurretik, eta komodinak erabiltzeko oraindik. Animo. Neskak, denpora, zein badiatan itxasoratzen da bidasoa ibadia? kantauri, Txingudi, nola deitzen zen otxoak ardiak jan zizkion hartzain gezurtia? Paso. Pello, Euskal Herriko zein kirolariei buruzko telesaila ari dira grabatzen Latinoamerika eta Amerikako estatu batuetan emateko? pilota, Erraketistak, zein da marratxoak eta puntuak erabiltzen dituen kodea? Morse. Oso ondo. Eta momentu honean iritsi da, Morse kodea bera ere, astigarra-garrak aurreti dira, 25 segundotan, 76 puntu beste aldera joan direlako, puntu hoiei eustea, orain, Ibon eta Beñaten lana orain. Animo mutilak. Denpora, 1980ko hamarkadako zein urtetan sortu zen EHU? 26. 80. Zein animalia izan zen Markoren abenturetako laguntzailea? Azteria. Tximinoa, nongoa da Euskal Herriko funikularrik zaharrena? Igeldo. Oso ondo. Komodinak hor daude, Alde batean zein bestean, 72 segundo, beraz, erabili, Miriam eta Ider. Denpora, zeren kontrako nazioarteko eguna da abenduaren bata? Indarkeria. Iesa, zenbat herrialdek sortu zuten Europako batasuna? 27, 6 kasieran, noiz da langileen nazioarteko eguna? Maiatzak bat. Oso ondo.
Mutilak? Denpora. Zerk ematen die flamenkoi kolore arrosa? Komodina. Oso ondo erabilita. Elikadurak. Eta erabili dugu, flamenkoen izenean, komodina ja agortuta. Markagailuak ez du ditugun honetan, 46 segundo ariketa burutzeko, eta 182 puntu Astigarragan, Arizkunen 188 Mirian Eider, eutxi puntu egin. Denpora, zenbat ordez ditu pertsona heldu batek? 32. Oso ondo. Bikain erantzun da, ondo gogoan izan duzu datua. 32 hortz eta puntuak jokoan orain, Ibon eta Beñaten markagailuak. Denpora, zein koloretakoak dira Estatu Batuetako eskola autobusak? Horiak. Oso ondo. Denpora neskak, zein da eskaladako zailtasun altueneko maila? 8. Bederatzi zein dira Nafarroko telefono finkoetako lehenengo 3 zenbakiak? 9 Oso ondo. Bederatzi 4 etxeko telefonoak, noski. 206-174, horixe sokatirako telefonoa momentu honetan. Komodina Arizkunen, Ibonak eta Beñatek agortu dutelako, ea bahalik eta denbora gutxien joaten zaigun, eta beste puntu noski. Animo. Mutilek, denpora, zeren kritikaria da Begoña del Teso? Zine. Oso ondo. Mirian Eider, denpora, zein koloretakoa da Moby Dick balea? Grisa. Zuria, zein herrialdetan dago Latinoamerikako katedralik handiena? Komodina. Mexikon zen? Komodina erabili dugu. Momentu interesgarrian erabili ere, 18 segundo besterik falta etzaizkigunean. Eta aldea badago, baina denbora ere bai, Ibonak eta Beñatek aurretik dutena, ea puntuei eusten diegun, ies egiten diguten, ikustago, animo. Denpora, Bizkaiko zein herritan jokatu da 2022ko bertso txapelketa nagusiko lehenengo kanporaketa? Bermeo. Getxon, zenbat arte adierazpen daude? 3. 7. Ze landare mota da noria? Paso. Alga. Zenbat garrena da Chanelen perfumerik ezagunena? 5. Denboraren gainean, ikusitzegu erantzun hori, eta sokatira estu hau. Eta denbora bukatuta, Ibon eta Beñatek 164 puntu, Mirianek eta Eiderrek 216. Azken erronda honetan izan da kontua, Bukaeraraino sekulako tentsioa izan dugulako, baina puntuek ies egin digute. Ibon Beñatala ere hasierako zailtasunei aurre eginda, zailkatuta finalera ez. Ez da gutxi, Baina gurekin egoteko beste tarte bat bai, urrengo minuzen. Hau pasuek, Ibon Beñat! Eta azken aldian, sokadiran beste kondurik ez da, Astigarraga Arizkun Astigarraga, gaur Arizkunek irabazi du tira eta tira arituta gero Mirian eta Eider finalean. Azkenean, sokatira bukatuta 216 puntu eskuratu dituzue, aurreko guztiekin pilatuta 829 euro liratekeia, irabazita daramatzazuenak, eta gaur, zakuaren bila jokoan, 2.981 euro! Hau neskak! Neskak adi gaurko zakuaren bilan, geografia eta natur zientziak uztartuko ditugu eta iritsi da momentua zakuaren bilagoaz. Gaurko eremuak. Desertua, oiana eta sumendia. Munduan barrena bidaiatuko dugu. Desertu, sumendi eta oianak ezagutuz. Jarraian aipatuko dizkizuedan lekuak 3 eremu hauen barruan selkatu beharko dituzue. Eta bidaiatzeko prest? Bai. Eider, Mirian? Bai. Az gaitezen. Kalahari. Desertua. Zer da? Ez dakit. Bai. Desertua. Desertuan, jarri dugu. Urrengo da. Chihuahuan. Desertua, oiana, ala sumendia. Nik errango nuke oiana. Bai, pues oiana. Venga, ez dakit. Oiana. Urrengoa. Krakatoa. Sumendia, venga. Sumendia, dela. Jarri dugu. Hasi gara, eremu guztiak. Estrainatuta. Beste bat. Fuji. Sumendia. Sumendia, ez? Bai, venga.
Sumendian jarri dugu Fuji. Urrengoa, Monteverde. Pues ez dakit zer den. Nik ere ez. Desertua ez nuke bat topa. Bueno, igual badu trampa. Ja, ez dakit. Ze, Oiana edo Sumendia. Bai. Sumendia, berri. Ez, Sumendia ez. Oiana edo desertua. Oiana. Bai. Ez dakit. Venga, bai. Venga, Oiana. Bai, Igual desertua, Bai, Bai. venga, desertua. Desertua. Dela diegu. Urrengoa. Tar. Idik ere. Desertua nik. Bai, pues venga, desertua berriz ere. Desertua. Eta azkena. Kilimanjaro. Sumendia. Namendi bere, bai. Pues Sumendia. Sumendia. Bagertu zaizkigu, 7 leku hauek desertua Oiana edo Sumendia izan daitezkenak. Zer mozko bidaia, Aider? Batzuk argi, bertze batzuk ez. Batzuk argi, beste batzuk hortxe. Jolasean eta jokoan naztuta ia nora bialduko ditugun, nora ez. Adi, ia 3.000 euro ditugulako gaur jokoan, miluzeko zakuan. Az gaitezen. Esate baterako Kilimanjaro zer den jakiten. Kilimanjaro Sumendia da? Espero dugu baiet. Bai, eta oso entzutetsua gainera, 5.895 metroko altura duen Tanzaniako Sumendia. Mendi sakratua. Tar. Kokatuko zenukete? Desertuan. Desertua. Dela dieten neskek. Desertua da? Osondo. Bai, eta India eta Pakistan arteko muga naturala osatzen du gainera. Kalahari. Desertuan jarraituko dugu, gure desertuko bide honetan Sakurako bidea izan daitekena. Kalahari desertua da? Osondo. Eta galanta gainera, 360.000 kilometro kuadroko zabalera baitu. Fuji, Sumendia? Eider? Bai. Bai, argi. Bai. Argi eta garbi. Nongo Sumendia? Oia, ez Sumendikoa. Sumendia da? Osondo. Japoniako. Osondo, trukakia dator. Eta kontzeptu bat aldatzeko aukera eskaintzen du trukakiak. Monteverde desertua dela diogu, Chihuahuan Oiana bat, eta Krakatoa Sumendia. Nahi zune, nik ez dakit jauz ere. Nik utziko nuke gara. Utziko dugu. Etxean ere pentsakor, aldatuko genuken edo ez. Utziko duguela. Utziko dugu horrela. Bai. Bada espada. 2.991 euro ditugula. Agertzen dira, berehala trukakiak aldegin eta gero, eta hori da jokoan daukaguna. Krakatoa Sumendia, dela esan dugu. Esango genuke baietz? Krakatoa Sumendia da, bai! Indonesian dagoena gainera, Java eta Sumatra uharten artean. Oso bizirik dagoena. Bide batez esan da. Monteverderekin zalantza izan dugu, izenarekin. Ze zalantza? Uste igual izatean zera trampa. Baina oso ondo da hori pentsatzi eta artekabe bai. Lehiaketa bat da. Eta trampa denez, agian desertuan. Monteverde desertua da, ikus dezagun? Oiana zen eta Chihuahuan bai desertu alderantziz. Izan ditugu. Eta ibili gara, batera eta bestera norabestean bizka bat, baina segulako ariketa osatuta dituzue, eta 819 euro pilatu dituzue dagoeneko. 829 gehiago dira, segulakoa. Neskak, eskerrik asko, beste final baten